Nahi baduzu ezagutzen dudan produktere bat bidaldi zaioket, eratzer dioan. Grabatu beste maketa bat zuk bakarrik eta bidali lehiaketara. Irabazi egingo duzu. Zuk baduzu gustuko norbait. Baizera. Magi da. June! Zu zaitu gustuko. Erabaki desatxegin bat hartu behar izan dudalako deitu zaituztet. Koldo kanporatzea. Iraia, sentitzen dut nire mobidetan sartu izana, baina amaitu da. Terapiara itzuli naiz. Telefonoa galdu nuen hortik botan dituten gauean. Orduan, nor bidali dizkit mezuak? Edurtak. Horkitu zaitut. Nola gertatu zen? Zergatik erori nintzen? Ez dakit. Zuri, txoin! Oso azkar gertatu zen dena. Eskaleretan gora gento zen, eta erori egin zinen. Ono zikutu! Edurta! Zu ezagutzen zaitut. Uste dut zureitak zerbait nahi duela zugandik. Zergatik etzen ian ezan amak diru hau zizidela. Kobazuloan arkitu genuena. Ez duzu uste amaiari esan beharko geniokela. Ez dut izte jo gehiagotan sartu nahi. Ez zera aurkitu ez bagenu bezala. Norda bile hor! Bazatoz gozaltzera. Bai, minutu batean. Ados. Zertan ari zara? Zertan ez. Luken, zer egiten ari zara? Ez zer ez benetan, kargatzailearen bila ari naiz. Horren bila? Oi, ez dut ikusi. Eta ze? Nonbait era joan behar duzu? Ez, gauzak txukuntzen ari nintzen. Ez zinen festara bueltatu? Ja, nekatuta nengoen eta gelara torri nintzen. Zenuen abisatzea. Nik ere alde egingo nuen. Ezin zenuen, zure festa zen. Zua animatzeko egin zuten. Gogoratzen? Ez zuten balortu. Utzi niri saiatzen. Zera, minutua pasa da. Bazatoz gozaltzera. Esan zidan gustuko nahuela, eta muxo eman zidan. Muxo eman zizun! Garbi zegoen, festa osoa lerdea zintzilik zenutela pasatu zenuten. A ber, baina ze unax ez ari zana? Gure unax? Ez da dirudien bezalakoa. Bale, egia da, batzuetan zakarra dela dirudi. Baina oso sentibera da. Ui, gustuko duzu? Bai, gustatzen zait. Asko pozten aizu gatik. Baina, elkarrekin zaudete bikote planean. Bai, berela jasoko duzu ezkontzarako gonbidapena. Bai! Ez! Neuken ez dakit elkarrekin gauden. Guai gaude, gazteako lehiaketara aurkeztuko gara. Baina oraingoz musu bat besterik ez da izan. Eta unax izateko, asko iruditzen zait. Bueno, orain ez hasi berria hortik zabaltzen, eh? Eta bereziki zuregatik diot, June, ahoa itxita. Ez dakit zergatik diozun hori, ni isil-isila naiz. Ja, gero arte. Magi, itxaron. Zeretatzen da? Nola dakizu unax gustatzen zaizula? Itzegin basuago. Ados,
dakit. Hori igarri egiten da. Baina zertan, eman pista bat. Ba... Berarekin denbora pasatzea gustatzen zaida, adibidez. Baina zeunetan zehazki jakin zenuen gustatzen zitzaizula. Ez dakit. Ez da une bakarra izan. Momentu asko izan dira. Zehaztu dezakezu pixka bat. Interes profesionalagatik da, eh? Kontsultarako, badakizu. Zuri norbait gustatzen zaizu. Niri! Ibai. Ez. Ez daukat oso argi. Horregatik galdetzen dizut. Zeu konturatuko zara. Ikusiko duzu. Maji! Tximeletak sentitu zenituen! Ai, zue! Zuek nola jabetu zineten batak bestea gustoko zenutela? June, norbait gustoko duzunean hori jakin egiten da. Eta ez baldin badakit, baina susmoa baldin badaukat, baina ez baldin badakit gustoko dudan edo ez, baina ale, June! Susmoa... Artu arnasa. Eta res... Reseteatu! Hori igarri egin duzu. Bale, igarri. Igarri, igarri... Eta zertan igartzen da! Irautu egin zara? Irakurri duzu nire mezua, ez da? Nola lortu duzu Edortaren kurrikuluma? Horrek ez du axolarik. Bai, axola du. Edorta arriskutsua da. Horrexegatik harrapatu behar dugu. Buru gogorra zara gero, eh? Kurrikulumean haren datu guztiak daude. Ikasketak, lanak... Orain, dena egiaztatu behar dugu gezurra esan duen ala ez jakiteko. Eta Maiari erakusteko noski. Hori utzi nire kontu. Ez du nahizuk arrisku gehiago hartzerik. Entzun didazu? Entzun, eset esango nuke. Iraia. Ados, ez dut arrisku gehiago hartuko. Baina zuk aurkitzen duzun guztia kontatu behar didazu. Zine egiten didazu? Zine egiten dizut. Zaindu. Baita zu ere. Ze, bagoaz? Ez, nire gozak txukundu behar ditut. Hau, desastre. Lagunduko dizut? Ez, lasai. Joan zu eta bere lanoa. Ados. Kokazarra. Ezin dut sinetxi honekin etortzea. Puzle batek dena konponduko balu bezala. Keixo. Apa. Zer moduz atzoko festan? Festan? Ondo, eta zu? Zia zu kontatu behar zertan ibiliz nien bainirekin txokoan? Ez. Venga. Zu kontatzen didazu mutil batekin enroiatzen zarenean. Maierekin enroiatu zara? Nik ez dut hori esan. Zure arpegiak esaten du. Amarga torpegirik ez duzu orain. Oso barregarria. Venga, kontatu. Zuri ze xola zaizu? Beraz bai. Pasen garaia. Orain zain du. Alexek atzo mezu bat bidali zidan. Alexek? Ekoizleak? Abestiaren maketa bat bidali nion, ea zer iruditzen zitzaion. Eta, gustatu zaio? Esan dit, hobeto geratuko litzatekeela hotx bakarrarekin. Zurearekin. Maketa lehiak eta irabazialko nukela esan dit. Eta hori nire musikarako itzulere izango litzateke. Baina ezin diozu hori egin Maiiri. Lehiaketaren ideia berea izan zen, bera hasi zen abestea konposatzen... Lasai, ez ez esango diot. Posten naiz. Thank you.
Leher egin da nago, dutxa bat behar dut. Zer duzu? Ondo zaude? Istripuaren eguna gogoratu dut. Beno, hori ona da, ez? Enarak eta biok eztabaidatu egin genuen. Zenbat aldiz eztabaidatu ote dut nik Lukenekin. Ja, ja berak ez dite zer esan? Tontakeria bategatik izango zen. Ez zion garrantzirik emango. Zuketzen nuen ez erra arrarorik sumatu egun hartan? Ez. Ondo zeundeten. Beti bezala. Etzen ezer berezirik gertatu? Manik ez dut ezer gogoratzen. A. Bezperan Enararen ama etorri zen. Bere ama etorri zen lona? Bai. Nezeserra ekarri zion. Besterik ez. Zuri. Ez buelta gehiago eman. Ziur ez tabaida tontakeria bategatik izan zela. Dena den, onena Enararekin hitz egitea izango da. Bai, hori egingo dut. Egi bai, non sartu da June? June? Oso ajaro da bilazken aldian. Zuk badiozu? Ah, Iraia, baldakizu zerbait Koldori buruz. Arrastorik ere ez dut berriro hitz egin berarekin. Eta zure ze gertatzen zaizu? Ez zaizu irribarreak abitzen aurpegian? Lukenei sorpresa bat eman nahi diot eta prestatzen ari naiz. Benetan? Ez da zure estiloa, eh? Horrexegatik. Berak beti dauzka detaile pila bat nirekin eta ni ordea desastre hutsa naiz. Eta zer egitea pentsatu duzu? Ba, kontzertu batera joango gara. Benetan? Bai, sarrerak erosi ditut oraintxe. Zuen bidea. Oker ez banago oso berandu amaituko da. Eta ez dut uste amaiak joaten utziko dizuenik. Ez dut baimen askatzeko asmori. Beti gustatu izan zaizu ezu egi ez egitea? Bueno. Baina babestuko gaituzu, ezta? Jakina. Zertarako daude lagunak. Hemen eta orain bizi nahi genuke. Ametsak ditugu zain besarka den truke. Elkarrekin gaudenean motzak dira egunak. Betirako bihotzean zaudete lagunak. Arindu ditzagun bihotzeko penak. La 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 la. Lagunak. Maita ditzagun arimagarmenak. La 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 la. Lagunak. Euripean elkarrekin. Ez dago isiltasun deser osori. Maite zaituta maite nauzu. Hemen gaudela badakizu. Jarretzen du bezaten. Horrein dikten okzu.
asmoa da basakabitik hartutako dirua itzultzea. Erabiltzen ez diren bigarren eskuko gauzak salduz. Eta zer salduko duzu? Zure burmuina? Hori, erabili gabe dago. Ja, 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 oso divertigarria. Basakabin ezertarako balioz duten gauza zar asko dago. Eta enaiz dut azari Begoña, eh? Ja, ja, oso divertigarria. Amaia, zu betik esatzen zara traste zar asko pilatzen dugulako. Bani horrelakoak bildu eta internet bidez saltzeaz arduratu naiteke. Hori, win-win bat da. Eta biznesek dioten moduan, basakabi trastez libratu, eta nik dirua berreskuratu. Ez da ideia txarra. Aspalditik nahi dugu trastelekua ustu. Hortik has zaitezke? Egina, berehala hasiko naiz lanean. Baina, handagoenagatik ez diote zer emango. Badakit, baina horrela entretenitu egingo da, eta bide batez, lan zikina egingo digu. Ikusi orduko konturatu nintzen, oso neskaskarra zarela. Ez dut ezer nabaritzen. Horrek esan nahi du ez dudala gustuko. Ez ez jakina, nola gustatuko zait ba? Berarekin gustora egoten naiz. Baina Danelekin ere hala egoten nintzen, eta lagunak baino ezkinen. Seinale bat nabarituko banu? Gurina nahi duzu? Ez, eskerrik asko. Ados. Hain edukazio honekoa da beti. Baldakizu gurin gehien ekoizten eta kontsumitzen duen egialdea India dela? Eta hain azkarra da? Beta karotenoak ematen dio kolorea, organismoaren immunitate sistema indartzen duen konposatu kimiko batek. Buah, elkarrizketarako gai superinteresgarriak ditu beti. Barkatu! Lasai, ez da ezer. Eta ez da inoiz aserretzen. Itxaron pixka bat. Zer da sabelean sentitzen dudan hau? Tximeletak dirudite? Ez, ez zinezkoa da. Gosea da. Ibai, begiratu niri berriz. Begiratu, jolin! Tximeletak dira! Non? Joan dira! Agarro samak zaude, zerbait gertatzen zaizu? Bai, maite mindutan agoela. Ei, zertan ari zara, Gogorman? Tatutxo baten bideoa ikusten ari nahi zela esaten badizut, Gogorman karnetak enduko didazu. Lehiaketarako epea ireki dute, zerbait esan dizueko izleak? Ez. Bale, ba, bihar ez baldin badu ezer esaten, bidali egingo dugu. Ados. Begira, kartel ofiziala ere atera dute. Kontzertuan finalistek joko dute? Eta gero Piper Beltza taldea! Ai, ema, bai, badakit ez zaizkizula gustatzen. Baina ziur jende mordoa erakartzen dutela. Hombre, Top Gazteako zerrendan lehenengoak daude. Bai, jakina. Molestatzen dut? Ez, nik joan beharra daukat. Eta zuri zer gertatzen zaizu? Norbait esaten ez badiot lehertu egingo naiz. Ibai gustuko dut? Hau, albistea! Denok genekien. Eta zer egingo dut orain? Ba, esaiozu. Baita zera ere, ezin diot esan. Zergatik ez. Zeren hobe berak esatea, ez? Hori da tipikoa, mutilak adiraztea bere maitasuna. Ez? Nondik atera duzu hori? Itxoin hemen. Eskak! Zer iritzi daukagu lehen urratsa mutilak eman behar duela dioen teoriaz?
Tontakeria bat dela. Aurreko mendeko kontu bat. Zentzurik gabeko tradizioa. Ados. Neuk emango dut lehen pausua. Hori da. Jokin, elkartu egin behar dugu. Ez, ezin dizut telefonoz esan. Gauza bat erakutsi nahi dizut. Esian, ez, hemen ez dakiro. Hobe bi kilometro gorago dagoen bide gurutzen elkartzen bagara. Badakizu non? Hortxe. Irabazi egiten dut. Ezin dut gehiago. Ona, zara lastarka egiten, eh? Txikia nintzenean amarekin jokatzen nuenean urkazkarrago korrik egin. Ah, orain ulertzen dut. Nire ama ogi bila ere kotxez joaten da. Eta, jatorra da zure ama. Ondo moldatzen naiz berarekin. Bai, normal. Lehen zure oroitzapen bat etorri zait. Hala uste dut behintzat oroitzapen bat zela. Ez didazu ezer kontatu? Istriporen egunekoa da. Ez da baidatzen ari ginen. Ez da baidatzen? Bai, ez da bizeri buruz, baina... eskaileretan geunden. Zeri buruz ez da baidatu genuen. Ba, ez daukat gogoan. Euskeriaren bat izango zen. Seguro? Bai, zuri benetan, nena izela gogoratzen. Basaiatu? Garrantzitsua da niretzat. Tontakeria bat izango zela. Bikote guztiek ez da baidatzen duten noiz behinka. Inara, niretzat oroitzapen guztiak dira garrantzitsuak, ez duzu lertzen! Zuri! A ver... Bueno, zerbait emango diate honen gatik. Kaxara... Hau bene... Eta hau? Piraten altxorra ematen du. Dirutan itoko nahi. Piterbeltzarentzat ikaragarria da gazte lehiaketako talde gonbidatu izatea. Orain urte bete oso amaterra ginen, baina Mikel kantari moduen sartu zenetik sekulako jauzia eman dugu. Traidore zikina. Kaixo? Kaixo. Zurekin hitz egin nahi dut, Juneri buruz. Esan diozu gustoko duzula? Oraindik ez. Ez dakit nola egin. Ez dago ezer egin beharrik. Esan, besterik ez? Baina norbait gustuko dudan lehen aldia da eta... Erraza da. Hitzordua jarri eta esan, Juni, gustuko zaitut. Eta ez badu nirekin hitzordurik nahi? Eta ez banau gustuko? Arnaz hartu! Eh? Ziur June zurekin egoteko amorratzen dagoela. Fidatu nitaz. Eta adi mugikorrari. Agian aurre hartuko dizuta. Ondo egingo duzu. Ikusiko duzu. Kaixo. Ai. Au. Pa. Zer esango diot orain? Eguraldi ona dagoenez... Elkartu gaitezke? Ai, ama! Igerileku ondoko belagdian. Ordu bete barru. Ai... Thank you.
Zer, bitxo bola unea. Kontatuko idazu zegertatu den, Potxoki? Enararekin ez da bai da izan dut. Zer dela eta? Ez dakit. Kontua da irudiak datorzkidala burura. Eta ez dakidala oroitzapenak diren edo sekula gertatu ez direnak. Eta ez dakit Enarak zerbait ezkutatzen bidan. Edo ni naizen paranoiko hutsa dena. Edo biak. Ez dela laguntza. Nik horrelako momentu komplikatuetan badakizu zer egiten dudan? Oinarrira jo. Jatorrira. Ea, ikus dezagun. Enarak zu maite zaitu. Eta zuk, Enara maite duzu, ez da? Biak pertsona onak zarete. Eta ez diozu elkarri minik eman nahi. Iraganean gertatutakoa, garrantzitsua izan daiteke, bai. Baina etorkizuna, garrantzitsuagoa da, beti. Agian arrazoi duzu? Agian? Seguru. Horretarako nahi zure ama? Luken ikusi duzu? Bai. Non? Gaur goizan, gelan. No, gaur goizan nik ere ikusi dut, orain esan nahi dut. Ez, ikusten baldin badut zerbait esango diot. Ez, lasai, lasai. Bai? Arazi? Arazi, hor zaude? Arazi? Zertan ari zara? Zertan ez. Zer duzu ere eskutatuta? Da, utzi ez da ezer. Luken. Nire fitxa da? Ba, ez zure fitxa da. Eta zertarako hartu duzu? Sorpresa bat da. Ez zaizkit sorpresa gustatzen. Zureitaren telefono zanbakia aurkitu nahi nuen. Zertarako? Esango didazu zer egiten dugun hemen? Pentsatu nuen zureitarentzako diru arortzen bagenuen, pakean utziko zintuela. Dirua zertarako? Luken. Ez daude. Ze? Bitxiak. Zertaz ari zara? Kobazuloko bitxiak hartu eta hemen utzi nituen, baina ez daude. Kobazuloko bitxiak hartu egin zenituela? Noiz. Festa baina, nola bururatu zitzaizun horrelako erokeria? Zer gertatzen zaizu? Gaindituko duzu printze ordinaren sindromea? Ez dut zuk salbatzerik behar! Barrazi duzu. Ta sentitzen dut, tenoen ez eragin behar zuri kontsultatu gabe. Eta are gutxiago horrelako tontakeria. Ez dakigu lorenak diren Luken. Arriskutsua izan daiteke. Atxilotu gaitzakete eta ez aztu nik aurrekariak ditudala. Horregatik enizun ez esan nahi? Zura aitari emanen izkion, taren gandik libratu betiko. Osongi? Eta zein godu gorain? Ez dakit. Inork ikusi zaitu? Ez dut uste. Eta hortaz nork hartu ditu bitxiak. Ez dago fundamentuzko esertz. Begira honi, honena amaierara gutzi dut. Honekin zorrak ordaindu eta autoa erosteko adina aukat. Eta akaso zu afaltzera gonbidatzeko ere bai, eh? Prest? Hatxan! Hori, Markel Mesedez. Hori, mosorroetarako txatarra da. Ziur. Markel, hau txinatar denda batean, euro batean daukazu, aberken dut txikusten. Bueno, gustuko zerbait aurkitu eskero, kafe batera gonbidatuko zaitu. Baina, bai xurra zarela, eh? Zuk jarraitu argazkiak egiten, ea zerbait saltzen duzu lollipopen. Zertan ari zara?
Ibairekin dudan itzordurako prestatzen. June, zaren bezalako zaitu gustuko. Zuzu zer aldatu beharrik. Baita zera ere, maite dudala esan behar diot. Nire bizitzako unerik beldurgarriena da. Ez da gerrera joan behar bazenu ere. Hori da, gerrarako margoak, makillajea. Makillajea behar duz. Zuetzen inoiz makillatzen? Ara bestia, eta ez dut inoiz izan itzordu erromantikorik. June, entzun, Ibaik zaren bezalako zaitu gustuko. Ez duzu makillatu beharrik, ez da arropa aldatu beharrik ere. Ados. Besterik behar duzu. Badukazu tilarik nerbiontzako. Ez zen besterako neska. Pozik ikusiko zintudan unaxekin izan dako lehen itzorduan. Egia san, ez dugu inoiz benetako itzordurik euki. Ez? Ez. Ara. Eta zer? Uste nuen musikariak erromantikoagoak zinetela. Baina ez psikologoek irabazten dizu ego horretan. Kaixo! Zure bilanen bilen. Nire bila? Sorpresa bat daukat zuretzat. Eta hori? Txano gorritxu naiz eta amonaren edanoa. Eta nizera naiz, otxoa. Piknik bat egitea bururatu zait. Uste nuen ideia gustatuko zitzaizula. Eta gustatzen zait, baina... Lanpetuta baldin bazaude, lasai. Itxoin! Egiten ari naizena ez da garrantzitsua. Zer gertatzen da? Zertzen hain urgentea? Begira zer alokitu du da. Bitxia. Eta gainerakoak? Ez dakit, baina gertu egongo dira hori seguru. Nun aurkitu duzu? Barroko norbaite dauzka. Oso gertu nabil, Jokin. Azkenean. Azkenean. Sekulako gogoa daukat alde egiteko. Bitxiak aurkitu bezain pronto ni... Kaixo, Ibai! Kaixo, Ibai. Kaixo, Ibai. Bazeneki entero daktiloek bizitza osorako bikoteak osatzen dituztela. Ez, nik ere ez. Horain txas batu dut. Eta muturra hori? Inara, benetan, ondo zaude? Lasai, ez da zer gertatzen. Benga, niri konta diezadak ezu. Zuriren gatik da. Oso estututa nago. Ez delako gogoratzen. Gogoratu nahi duelako. Hori ona da, ez da? Istriporen eguna gogoratu nahi du. Eta? Eta nik ez diot esan egun horretan gure arteko amaitu egintzela. Zuen artekoa amaitu egintzela? Baina zer esaten duzu noiz nola zer jatik edo? Zuen artekoak ez badu funtzionatzen. Garbi dago benetako maitasuna ez dela existitzen. Enara eta zuri zarete. Enuri? Zuen artekoa ezin da maitu. June, horrela ez dira zu laguntzen. Barkatu. Zergatik amaitu zen zuen artekoa? Zure amaren gatik? Zuri jakin zuen gezurra esan niola. Eta nire familiak etzekiela, bera eta biok elkarrekin geundela. Enara, zergatik ez diozu egia esaten? Ba ez du alako galdu nahi, berriro. Azken aste hauek nire bizitzako okerrenak izan dira. Eta orain, hain ondo gaudenean... Oso gaizki sentitzen naiz gezurra esan diodalako.
Harreman bat ezin da gezurrean oinarritu. Psikologoa ditu moduan esaten didazu, edo lagu moduan. Arrazoi duzu. Egia esango diot. Dena konponduko da, ikusiko duzu. Ta orain, begiko marra egingo didazu. Denak dardar egiten dit. Noski. A ber... Argi daukazu plana, ezta? Bai. Bidali zenidana begiratzen egon naiz eta gezurti hutsa da. Badakit, bere lagunarekin hizketan ari dut eta grabatzen ari naiz. Non zaude? Bere autoan. Zer? Iraia, irten hortik berehala. Bateria gabe geratzen ari naiz. Kakazarra. Ez dut ulertzen nork hartu ahal izan dituen bitxiak. Ze asola dio, ez da gure arazoa. Zenbat eta urrunago, hobe. Baina ezin ezko da desagertu izana. Lepoko polita, bego! Zer? Lepokoa, polita dela. Hau? Oso balio gutxikoa da. Ata, non erosi duzu? Mostorra festa bat egin nahi dugu, eta behar bada? Aba, Markelekin itzein, poltsa bat dauka, eta internetez saldu nahi ditu. Bena, ondo pasa. Orain bai berreskuratu beharko ditugula. Mugide batean sar daiteke, guazten. Ez zaitu gogor famak galtzeak beldurtzen. Sakonean, nioño erromantiko utxa naiz. Zu? Ja. Aizu, nolakoa zen zure bizitza istripuaren aurretik? Nik nahiago dut horretaz. Barkatu. Lasai, ez da zer gertatzen. Eta nolaten dakizu hainbeste musikaz? Ez dakit hainbeste. Piano jotzen duzu, gitarra ere bai, komposatzen dakizu, eta gainera ekoizle bat ezagutzen duzu. Nahiago dut misteriari eutxi. Ara? Ematen du norbait nik kopiatzen ari dela, erromantiko jarrita. June, ondo zaude? Urduri xamar, baina uste dut ibai ikusten dudanean lasaituko naizela. Ba, nik uste beraz dela lasaituko zu ikustean. June, zure aurpegia, ze gertatzen da? Mauso bat naiz! Baina ze botu duztu begitan? Sekulako erreakzio eragin dizu? Azkenean iritsi zara? Zuri, zurekin hitz egin behar dut. Sentitzen dut hain zakarra izana. Badakizu zertaz konturatu nahi zen? Zertaz? Egun osoa galdu dudala gogoratzen saiatuz. Zurekin disfrutatu beharrean. Baina hemendik aurrera... Ez dut denbora gehiago galdu nahi. Baina zer da hau? Garajean topatu dut. Ez dut ulertzen. Arrazoi zenuen. Unea aprobetxatu behar dugu. Divertitu, gozatu. Eta zer hobeto elkarrekin egoteko, tanden bat baino? Asko gustatzen zait. Baina... Gorde dute zerua, epelaino, agurkinua, zelazioen. Ordurik gabeko egunen izerdiz, gatzez ordain dirudite gaur zaurie. Gauak jantzi dira soinekoz, mundua biluzik ezagutzeko, arnasa elkar banatzen izarretan. Egun luzetan maite duenak.
Galdetzen dudalako ematen dudan beste, hainbeste. Lau ormen artean paradisua, gauetako amaren azken musua. Ena zazu iratzar, mesedez, erauzi erlokuak, erraiak le. Gira, benetan. Zuri! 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 Ondo zaude? Zerretatu da! Erori eginda! Zuri! Zuri ondo zaude! Entzuten didazu! Zuri! Ondo nago... Honena barrura sartzea izango da. Guazen gora. Poliki, poliki. Oh. Kaixo, Markel, Begoñak esan digu gauza zarrak saltzen ari zarela. Zarrak ez, vintage objetua saltzen ari nahi. Ados, gauza da mozorrotzeko zerbait behar dugula. Ba begira, sotano batzuk dauzkat apaiz mozorrotzeko. Ez ez, keba, emakume aberatzez mozorrotzea pentsatu dugu. Kardashian bezala? Bai, baduzu bitxirik... Bitxiak interesatzen zaizkitzu orduan, eh? Bueno, ez gehiegi, besterik gabe. Bagarestia derako zaizue, eskaintza asko dut. Hobeto zaude? Bai, bai. Zerbait ekarriko dizut, ura edo... Ez. Atxeden hartu nahi dut besterik ez. Bueno, lasaien ara, ni geratuko naiz berarekin. Buruan hartu du kolpea. Neurologoari dituko diot. Ea zer dioen. Ibai barkatu, baina ez dut joaterik izan. Sentitzen dut benetan.
Lagunok, bitxi hauek ez dira edozer gauza. Begiraze distira. Distira egiten dutenak txarrak dira. Tira, Markel, badakigula txatarra hutsa direla. 15 € denen truke. 15 €? Errelaxe, iraindu egiten nauzue. Norko ordainduko dizu gehiago? Gainera, zuretzatu be denak kolpetik kentzea banan-banan saltzea baino. Lan gutxiago. 30 €, eta hortik enaiz jaitsiko, bestela dirua galduko dut. Baizea, trasterekoan aurkitu dituzuta. Nire azken hitza da. Jo! Hi, kontuz, guztita dago. Bai, debarkatu. Zai. Ui? Lepoko edarra? Jolin! Baitxura ona ematen duela onartu beharko da. Markeli erosi diot, ez dizut besterik esango. Markeli? Bai, horrelako mordoa dauka. Bai? Neskalagunaren txat edo amaren txat bat erosi nahi baduzu, bere bulegoan egongo da. Opari arrakastatxua izango da. Bai, jakina, eskerrik asko, bego. Ez horregatik. Azkenean, tonto, negozioa egingo du kaiku horrek. Edorta, zer egin dezaket zuregatik? Ba, behar bada badaukazu interesatzen zaidan zerbait. Ah, zuk ere izan duzu esku artean daukadan negozioaren berri, eh? Aberasteko bidean nago, binetako altxorrak dauzkat. Abai, nork esan behar zuen azkenean bizkorrena zuzinela. Eta guapoena, hori esaten du beti nire amonak. Begira. Luken eta Garaziri, 20 € hauek kendu dizkietu orantxe. Plastikozko bitxien poltsa baten truke. Lukeni eta Garaziri? Bai, presionatu egin haute, baina gogor eutxi diet. Negozien munduko genio bat naiz. Jakina. Baina, bueno, gehiago ere badauzkat. Nahi baduzu, begira. Ondo egon da piknika? Bueno, amaiera nahiko mugitua izan da, baina ondo, gero ikusiko dugu elkar. Ados, ikeragarri maite ditut agurrak. Horrelakoak badira, nik ere bai, gero arte. Gero arte. Kaixo, Unas, pentsatu duzu nik esan dakoaz? Ziur nago maketa lehiaketa irabaz dezakezula, eta horrela zenbat balio duzun erakutsi. Erabakia hartu dut. Kantua biona da eta biok aurkeztuko dugu. Pena bat da, hobeto pentsatzen baduzu, ez daukat pentsatu beharrik. Kaixo. Zer egiten duzu? Zuk ze uste duzu, terapia behar dut. Lehen bezala denbora galdu arazi behar badidazu, obeduzu alde egitea. Benetan ari naiz. Mesi. Zergatik ez zara etorri itzordura? Horixi azaldu nahi dizut. Arazo txiki bat izan dut makillajearekin. Mutil bat oso gustuko dudalako. Mutil bat? Bera nik uste nuen... Entzun. Oso mutil serioa da. Oso behatzaile fina. Denek diote arraroa dela, baina ez da arraroa. Berezia da. Berando konturatu naiz, baina... beti izan dut gustuko. Nire ondoan une oro egoteko duen modua. Nire ideia zoroei, babesa ematekoa. Bere erara... txikitatik amestu izan dudana lortu du. Ni ere berezia naizela sentiaraztea. Koepa egon nahi nuen berarekin elkartzeko. Makillatu egin naiz eta... desastre hutsa izan da. Horregatik ez dut joaterik izan. Batzuetan motz samaja naiz. Baina mutil hori ni naiz, ezta? Nori izango da ba? Zu zaitut gustuko! Dena argi dago. Zuk ni gustuko nauzulako, ez da? Bai. Hortaz...
hau komplikatu izango da. Bitxiak itzuli behar ditugu inor falta direla konturatu baino lehen. Bai, ados. Gure luxuzko gonbidatuen ibilbidea errepasatuko dugu. Piper Beltza taldea. Bazenekien Piper Beltza taldeak kantari aldatu behar izan zuela istripu baten ondorioz, taldeko lehen kantariak moto istripua izan zuen duela urtebete baino gehi. Zure falta sentitzen hasitan nengoen. Noño xamarra. Baina hasiera bat izan liteke abesti baterako. Zergatik ez iazu kontatu Piper Beltzako lehen abeslari izan zinela? Ez dut horretaz hitz egin nahi. Baina zergatik? Zagertatu zen, bota egin zintuzten? Nash, zergatik ez iazu kontatzen? Bale, bai. Ostiko eman zidaten haiek genioek direlako eta ni ez. Pozik? Nik ez dut hori esan. Baina pentsatu duzu? Bai, zea! Baina Piper Beltza sekulako maia da? Uztazu, bale? Zizan hain bordea. Ah, hori da nitaz pentsatzen duzuna, bordea naizela. Zer diozu? Besteak bezalako azarela. Zoaz pikutara! Zerbait entzun dut. Pentsatu duzu nik esandakoaz? Ziur nago maketa lehiaketa irabaz dezakezula, eta horrela zenbat balio duzun erakutsi. Kantua igo. Nas bakarrik maketa. Bidalita. Lasai, oren txaterako zaitut. Kontuz. Atzeratu. Nola zaude? Froga dauzkat. Nik ere bai. Goazen amaiarekin hitz egitera. Oioki ondo zaude? Kezkatzen ari naiz, seguro ondo zaudela. Dena? Ai, Oioki? Ai, ai. Hemen da. Nik utziko ditut, ba. Azkar. Ui, banoa, banoa. Luken, argitu zure mobilarekin. Luken, enago txorak editarako? Zure mutil lagunari ez ertxarri gertatzerik nahi ez baduzu. Nik esan dako egin. Ados! Ziur norbait konturatu dela ez gaudela, eta amaiari abisatu diola. Luken, badago kontatu ez dizudan zerbait. Garazi eta Luken? Lukenek tripako mina zeukan eta Garazi berarekin geratu da. Laguntza! Zertan ari zarete. Askatu egin gozaitugu eta gurekin etorriko zara.
baina uste dut lepoko hori ez dela txatarra. Nola ba. Edorta hemen bilatzen ari zen harrapakinekoa da. Jue! Atxilotuta zaude lapurtutako bitxiak saltzeagatik. Zuri da. Ordu erdi barru denok ikusi nahi gaitu. Zenbaiko te du. Zdiaz bezala esan behar. Zergatik egin duzu ihes? Ezin zaitu dalako ukitu. Baina hori? Bai, badakit. Begoina lehenak dira. Ez dute ze goberik aukitu. Nahi alduzu eskutik helduta paseatu. Lagundu! Itotzen ari naiz! Ezin dut sinetxi. Lagundu! Uste dut unaxekin pasatu egin naizela. Benetan axola zaizu ez da? Eskerrik asko, ondo jaso dugu zure maketa. Zer egin duzuzuk? Ezin jo beto portatu den neska traizionatu. Sentitzen dugu jakinarazi beharra zure kantua ez dela onartua izan? Aurretik erregistratua dagoelako Unax Belokiren izenean.